Josean Lasa eta Josi Zabala Galek baitu basatiki torturatu, erail eta desagertarazi zituztenetik 40 urtetara Busoten, Alakanten batu gara bere gorpuzkinak kare bizian agertu ziren tokian. Euskal Herriak estatuekin duen gatazka politikoaren testu inguruan min eta sufrimendu handia egonda. Baina aitortu behar da euskal jendarteak azken hamarkada luze honetan urrats handiak egin dituela bakearen eta elkarbizitzaren alde. Ezkerra Abertzaleak ere bere osotasunean urrats sendoak eta zintzoak eman ditu. Gaur Busotetik estatu espainiarrari eta bere inguru guztiari, estamentu guztiei deia egiten diogu beraien bortxaren, violentziaren ondorioz eragindako biktima guztien aitortza egiteko. Euskal jendarteak aspalditik itxaroten ari den pausoa litzateke. Eskertuko lukeen pausoa. Pauso garrantzitsua. Gatazkaren konponbidetan aritzen diren nazioarteko eragileek behin eta berriz eskatu eta aldarrikatu duten urratsa.